Honetan irakaskuntzako masterra egiten ari naiz, eta lanean hartu dut Euskaltegian. Gustatuko litzaiake lanarekin berarekin hasi aurretik pixka bat hitz egitea lanaren ideia nondik sortu zen edo nondik sortu zitzaidan, bai? Ez dakit hemen dagoen baten bat euskal ikasketak egin dituena edo ez, baina tira, agian nirekin bat etorriko zarete soziolinguistikako gaiak ez direla askorik lantzen. Ikasgaia badago, esango nuke 3. mailan, baina beste arlo batzuk pisu handiagoa dute, bai? Dela historia edo gramatika edo delakoa. Beraz, karrera bukatu eta nik dituen kezka batzuk geratu ziren oraindik ere argitu gabe. Orduan, graduondoko hau aprobetxatu nahi nuen, nituen kezkak lan honen bidez argitzeko. Eta bigarren kontua izango litzateke, gu euskaldunak izanik, txiki-txikitatik sartzen dizkigute euskalduna izatearen ideia batzuk, ezta? Hizkuntza txiki bat dela, isolatutako hizkuntza bat, ez duelako familiarik, gutxitua dela, eta zenbat aldiz entzun ote dugu ikasten ez bada edo erabiltzen ez bada hil egingo da edo galdu egingo da bezalako esaldiak, ezta? Pixka bat hortik dator lan honen ideia, hori buruan nuela eta esaten nuen, hizkuntza nola galtzen da, zergatik galtzen da, zein da munduko egoera, eta orain esango duzu, munduko egoera diozu, baina zuk Europa hautatu duzu ez. Eta hori da, aipatu nahi nuen beste kontu bat. Kontuan hartu behar duzu lan hauek egiteko dugun denbora nahiko murritza dela. Hilabete batzuetako kontua da, eta mundu guztiko testu ingurua ondiegi geratzen zitzaidan, beraz pixka bat zentratu egin behar nuen, bai? Orduan, munduko beste edozein lurralde hartu beharrean, euskara kokatuta dagoen lurraldea hautatu nuen, bai, noski, Europa. Eta gainera Europar Batasunaren zera duenez, elkartea duenez, lege aldetik eta badauka horrelako estatus bat eta aztertzeko ere errazagoa zen. Hizkuntza gutxituaren ideia, orduan, badakigu ez garela bakarrak, egoera honetan gaudenak, ez gara euskaldunak bakarrik Europan eta munduan gure hizkuntza txikia dena edo gutxitua dena, inguruan badakigu batzuk ezagunak, urrutiago badaudela ere badakigu, bai? Baina egean gertuen katalana edo galiziera edo asturiera, iparraldera joanez, occitaniera, bertzelera, badakigu ez garela bakarrak. Orduan nik pixkat nire buruari galdetzen nion eta zenbat gara edo gutxi gara bera, bai? Orduan orain lanera joango gara eta pixka bat hauek izango dela aipatuko ditudan gutxak, bai? Lehenengo lanaren funtsa hizkuntza izanik oso garrantzitsua iruditu zitzaidan hizkuntza bat zer den definitzea, bai argi izatea ideia hori. Eta bigarren puntua, hizkuntza gutxituak zer diren. Gero noski Europar Batasunaren testuingurua azaldu beharra dago, eta laugarren puntua, euskara. Euskarari lanaren zati bat eskaini behar zitzaion, nahiz eta beste puntuetan ere aipatzen den euskara, bai? Eta bukatzeko ondorioak. Beraz, ez dakit nire lana irakurri duzuen edo ez, baina tira, hizkuntzaren definizioari heltzen badiogu, hemen zuek eskuinean ikusiko duzuena, hau izango litzateke edozein hiztegitan, hiztegi arruntetan, hizkuntzari buruz aurkituko genukeen definizioa, bai? Gizatalde batek beren artean komunikatzeko erabiltzen duen tresna. Ados zaudete definizio honekin? Bai, hori bada, bai, noski. Baina nire ustez behintzat zerbait gehiago ere bada. Eta orduan, ezkerrean agertzen zaizuen definizioak nire ustez hobeto betetzen du hizkuntza zer. Beraz, hizkuntza kultura bakoitzak eratutako kategorien arabera unibertsoa ulertzeko bide ematen den errepresentazio sistema da. Hitz potoloz betetako definizioa, azken finean esan nahi duena da hiztun talde batek, hiztun komunitate bat bakoitzak bere hizkuntzaren bidez
definitzen duela, deskribatzen duela mundua, bai? Orduan, hizkuntza bakoitzak munduaren ikuskera ezberdin du. Esate baterako, ez dakit badakizuen, inuitek, bai, bakigu non bizi diren, izotz artean bizi dira, eta diotenez, kolore txuria deitzeko 10 modu baino gehiago dituzte. Bai, beraien bizitzan oso garrantzitsua delako. Euskaldunok txuria daukagu, gure bizitzan agian ez delako hain garrantzitsua txuri mota desberdinak desberdintzea, bai? Pixkat horrekin lotuta. Eta hizkuntza gutxituak zer diren? Bueno, hor, gradu ondokoan izan genuen irakasle bat, bai, Juaristik berak, deneko definizioa, milioi bat hiztunetik berako hizkuntzei deitzen die, hizkuntza gutxitu. Niri hasieratik ez ninduen konbentzitu, badakidalako ez dain urruti milioi bat hiztunetik gora baditugula hizkuntza gutxitu, bai, katalana, okzitaniera, ijitoera bera, bai, ijitoak mundu guztian barreiatuta daude, beraien hizkuntza daude, asko dira. Ez dute estatus ofizialik, ia inon, baina milioi batetik gora badira, eta gare hizkuntza gutxitu izango litzateke bai. Beraz, gero Jordanek ematen digun definizioa, agian egokiagoa litzateke hizkuntza gutxituentzat. Gizartean, egoera nagusian bizi ez diren hizkuntzak. Ofizialtasunen bat izan da ere, ez daudenak egoera nagusian. Kontuan hartu behar dugu, Europan, 758 milioi biztanle bizi garela. Biztanle hauetatik, 4 milioik hizkuntza gutxituak hitz egiten dituzte. Gero ikusiko dugu zenbat hizkuntza gutxitu dauden Europan, baina horrek esan nahi duena da, Europan dauen populazioaren zati handienak hizkuntza handiak hitz egiten dituela, eta hizkuntza handi hauek, badakigu normalean besteen kontra joaten direla nolabait, bai? Ez diela honik egiten. Bideotxo bat ikusiko dugu, ingeles ez dago ez dakit norbaitek. Ez badu lertzen lasai egon gero egingo dela urrutitxo bat, bale? Ulertu duzuen nahi, zer dizute ez? Ondo. Bueno, azken finean esaten duena da, munduan gutxi gorabehera 7.000 bat hizkuntza daudela, ikerketaren arabera aldatu egiten da zifra, 5.000 7.000-ara, hizkuntza kontatzeko moduak, bai, batzuek adibidez katalana eta valentziera bat kontatzen dute, beste batzuek bi, horrela zifrak aldatu egiten dira, bai. Eta horietatik, uste dut, zifra gaizki dagoela, 400 zerbait jartzen zuela, 4.000 eta piko dira arriskuan daudenak. Eta dioena da, 2001 urterako, hau da, hemendik 80 bat urtera, hizkuntzen 80% galdu egingo dela.
Eta zergatik, batez ere globalizazioa aipatzen du. Bai? Azkenean komunitate txikia globalizazioarekin beste hizkuntza handiekin eta komunitate handiekin kontaktuan jartzen dira. Eta horrek normalean txikien kontra joko du, bai? Gero ere ikusiko ditugu, faktoreak eta bar. Eta zer galtzen den hizkuntza galtzen denean? Lehen ere esan dugu hizkuntzaren definizioarekin, ezta? Galtzen dugu kultura, galtzen dugu aniztasuna, galtzen dugu ondare handi bat, eta ziurrenik gizakiaren eta naturaren arteko lotura ere galtzen da, bai? Orduan bideoak gero dioena da, honen aurrean zer egin daiteke? Batetik, belaunaldi gazteak, bai, bultzatu hizkuntza hitz egitera, eta hizkuntza oso egoera txarrean badago dokumentatu, bai, grabaketak egin, idatzi eta jaso, gramatika, honek, gerora noizbait baten batek berreskuratu nahiko balu edo hizkuntza horri buruzko informazioa nahiko balu behintzat edukitzeko eskura, bai? Gero baita ere bideoak esaten du, berandu baino lehen zerbait egin behar dela, ezin dugula zerbait gabe geratu. Eta guztion ardura dela, ez dela bakarrik hizkuntza gutxituetako hiztunen ardura. Gizarte guztiaren ardura da, hizkuntza handiena ere bada hizkuntza txikien, keinutxo bat egitea, ez dugu esan nahi denak hasi behar dugunik orain hizkuntza txikietan hitz egiten, baina behintzat beste itra bat ez jartzen bai. Hizkuntzaren galera. Parentesi artean jarri dut eriotza. Normalean hizkuntzak hil egiten direla eta esaten dugu. Niri ez zait asko gustatzen terminoa, oso pesimista iruditzen zelako, orduan galdu esaten dut. Baina tira, biak asko erabiltzen diren terminoa dira, bai? Beraz, hizkuntza noiz galtzen da. Askotan esan ohi da, edo bai, edabideetan eta entzuten da. Azken, ez dakitzea hizkuntzaren, azken hiztuna hil da. Eta beraz, hizkuntza hil da. Nik nire zalantza ditut hizkuntza bat erabiltzen ez bada, ez ote dagoen hilik nahiz eta hiztun batek jakin, baina ez badu norekin erabili, ez badu bere buruarekin hitz egiteko erabiltzen, nik esango nuke hizkuntza hori behintzat ez dagoela bizirik ez bada erabiltzen, bai? Ez dakit adostu beten, ez dakit buruarekin baietz batzuk. Gero, Jon Jentek esaten digu hau hizkuntzalari katalana da, hizkuntza baten heriotza beti ordezkapen prozesu batetik hasiko dela, bai? Lehenengo puntua izango litzateke elebitasuna edo eleaniztasuna, hizkuntza baten gehiago elkarrekin egotea. Orduan, hor izango genituzke transmisioan, gutxi gara lau belaunalditan hizkuntza bat familia berean aldatu daiteke hizkuntza batetik bestera. Batzuetan gutxiagotan ere bai, badakigu euskararen kasuan, adibidez frankismo garaian, belaunaldi batetik bestera ere, eten zela transmisio hori. Baina, transmisio natural batekin lau belaunaldi kontatzen dizkigu. Orduan, leheneko belaunaldia izango litzateke elebakarra, bai? Pentsa, birra ditona, birra monetan, bai? Hurrengo belaunaldia elebiduna izango litzateke, baina oraindik bere hizkuntzan izango luke nagusitasuna, trebezia, gaitasuna. Hirugarren belaunaldiak dagoeneko beste hizkuntza horretan hartuko luke, nahiz eta biak jakin, hartuko luke gaitasun gehiago. Eta azken belaunaldiak dagoeneko beste hizkuntza horretan hitz egingo luke. Horren harira, badaude zenbait faktore edo zenbait errepikatzen diren konstante batzuk. Adina, sexua, gizarte maila eta jatorria. Adinari dagokionez, normalean, hiztun komunitateetan, zaharrenak izaten dira hizkuntzari ongien edo gehien eusten diotenak. Gazteak izaten dira errazago jotzen dutenak beste hizkuntza batera. Gero izango genuke sexua, tradizio, zure dela ez hainbeste urte arte, emakumeak izan dira etxean geratu direnak haurrak hazten. Horreino, ados ez da. Beraz, hizkuntzaren transmisiorik handiena emakumeak eman dute.
emakumeak lanean hastearekin batera, transmisio hau askotan eten eginda eta eskolaren bidez eman da hizkuntzaren transmisio handia. Eta eskola ez badago hizkuntza txiki horretan, beti bestearen alde jokatzen du. Gizarte maila, bai. Hizkuntza txikiak, normalean, gizarte maila baxuenarekin lotzen dira. Beraz, jendeak gizarte maila zigo nahi badu, normalean beste hizkuntza batera joko du. Bai? Eta jatorria, normalean landa eremua lotzen da hizkuntza gutxituarekin edo hizkuntza txiki horiarekin, eta hiriak lotzen dira modernizazioa hizkuntza handiekin. Euskararen kasuan ez da hain harrigarria, badakigu zertaz ari garen, ezta? Goazen faktoretara. Lehenengo eta lehen esan behar dut, faktoreak normalan ez direla bakarka etortzen, bai? Nahastuta etortzen dira askotan, bata bestea akar edo dena delako. Beraz, lehenengo izango benituzke politiko-militarrak faktoreak. Hemen sartuko lirateke, gerrak, errepresioa, kolonializazioa, bai, esate baterako kolonek Amerika deskubritu zuenean, makina bat indigena tribu zituen oso-osorik. Horrez esan nahi du, tribu horiek zuten hizkuntza berearen momentu horretan galdu zela, bai, ez zela poliki-poliki galtzen joan.